Mungian orduan, mungian gabiltza, batzuk jiji jaja kalean, gora eta bera, beste batzuk erosketak egiten, zertarako gero barbakoa bat egiteko. Barbakoa benetan mundiala gainera. Eta gainera han bertan barbakoan espero ez zuten bisita bat izan zuten gure gutarrek. Norrotera. Falta motatu hori konbidentzi zeukinguna aterpetezin da hori, roi honi da hori, eta bueno, eke atzetik urbil dago zen, egun pasamen euren gazben biko da. Honek, non hosti idea, honek, ze ordu dien honek, gozerik edo estek jantza. Erri izana, ikabaz ez dut hilori pez, izare honeri sorpresatxe egun bikoak Hemen ekartzati, kalimotxo eta karagar eta argoitzeri gana karagardo asko guztiako, nik ekartzati honetana, ez da itxantza, honek ez dia geri, ez da galduen gozinbidien, morga ez da galtzeko mugukoa da. Bezitan hau ikusteko, ez dut, ez dakit, espero oto naizeti ez, da jendia, hostia, ikerta, harritxuti. Berriak era, eta ibai. Kontota. Zeiten dozu hemen zu? Zeiten dozu hemen? Ze pezoso, no etxe gaina hain libreko zeila, los cojones. Haben, etzin aluan nago, eso, que sea, barbako bat txubet, gure ez da, ose. Venga, Titi! Kiston sorpresa izan da Ikerrekin elkartzea hemen. Gainera ekarri digu hidratatzeko zerbait jatekoa, orduan, pues bueno. Talderia garagardoakin. Ja, hasta badu gasolina. Gutxien espero nuna hemen Ikerra aurkitzea zan, azkenean ikusi jo da, bueno, ilusio hain dit. Bere konversazio falta montatzea. Bai, isiltasun de gehieki dago. Bai. Hori, faltan bai, botatzen, ez? Bai, ze azkenean bakoitzak aportatu du bere zatia taldean, eta sumatzen... Bai, guztiok ez dugu aportatzen berdine. Hori da, eta sumatzen zen ere Ikerren falta. Eta loiteko zurrunkak bai, falta montatzea. Bai, gaur nik ez dut zurrunka egiten, Nik ez zuten, Ze sorpresa ona Ikerrek, ez? Bai, sorpresa handia izan zen. Gutxien espero genuna zan hor Ikerreotia. Barbakoan agertu zitaizuen, eta klaro, guk gaur ere, gonbidatu nahi izan dugu Iker Ordorika! Baina ez dut hori nahi izan. Bai, Ondo. Bale. Argoitz, aserre aldao. Nola ez dala etorri? Deitu egin diogu, Iker, etorriko ala ez, eta... Baizea. Ez dut sinisten. Etorria, fijo. Iker, hor bali mazaude sartu baina nik jarraituko dute esaten, ez duela, ez dakit zergatik. Igual zuen jekan duzue. Fijo. Azarre aldagoa, motiboa badazka azarre goteko, eman dizkio zuten. Hombre, baina esate programakin, ez gukin, Vale, ez dakit. Arraroa dalako, ez? Osea, beak uste gendun gustu etorriko zala. Ez da torrela. Beha, Iker, atea antikan! Ez dali ridikulo erraitela. Hori, erzu badakizu zerbait, ze pasaote zaion gure mutillo honi burutik gaur ez etorri nahi izateko? Uste nuen egoen zegoela, zuen broma bat zela. Agian lan egin behar du, edo? Ez dagoela, ez dela azalduko. Bale. Gernik hando omen da. Bale. Baina, jatetxe gura zuena da. Lan egiten du da, hor bertan egiten dugu lan, da... Bai, bueno, eske... Egunak libre eskan, da. Ez baitak iguzioenen arazoa, zuekin problemarik ez du izan. Ke ba? Ez da guzti behintzat. Iker? Nigatik bai. Ostras! Nigatik bai. Ze isiltasuna, Egoetu alden hartuko nuke duk. Noski, eta alaine bai. Hartuko zenuketen batentzako, baina gero berriz bueltatzeko? Zeinegatik aldatuko zenukete, o... Ez digute Oia, ez berdin, ez du esan. Ez da, bida, Nik enun inorrotik aldauko. Bueno, Nik ez da. ba ez datorrela. Iker, badakizu nahi duzunerako, gu hemen gaude, eta postutzen ez. Baina, beste batean berke du, ez datorrela. Eta behar minutar bateko. Nik gauzak serio esaten ditut batzutan behintzat. Iker gogoratu hala ere, tipo aditua dela behintzat maitasunean.
bere neska ere ezagutu genuen hemen, zenbat urte elkarrekin, baina eta zuek, alegia gure gutarrek, ze pentsatzen ote dute, ze iritzi ote daukate maitasunaren inguruan? Maitasuna beti dako da. Buka ezina. Osa, beti irauten du bizitza zuen. Bueno, segun zelako pertsonarekin bazaude. Ni momentu... Zera momentuz. Pues, Pasteltxo, kontuz, te parkatzen. Inoiz dakizu ere zer gertatuko den, ez? Osa, bizitzak ematen ditu mila buelta. Zuk igual orain momentu honetan ustuzu dela zure bizitzako mutila eta gero agian ez da. Osa, ni ustez direla ere boladak, ez zukatzo esaten zenuena, zu ere lehen ligoi bat zinen, ez? Nire entzurro esan nintzen, pero hona nekin gabe, Baina, nire guraso ikusten diet eta hain maitemintu da dautenez, nik hori nahi dut nire bizitza osorako. Pertsona bat ezagutu eta berarekin eskondu eta bizitza osorako egotia. Nire kasuan adibidez, nik uste momentuz, disfrutatzea gauzia, baina, bikoeta aukina beti asko disfruta baldera. Bestera baten non jamai. Beste modu batian. Baina zu sinistez bizitza guztiako maitasunen. Super zaila da hoi, Zaila oso zaila da. Beste pertsona batekin sinkronizatzea eta gauz berea, era berean Bizitza nahi osorako. izatea eta kapazitatea ematea eta baloratzea besteak ematen dizuna, hoi super zaila da, Zuzuna denbora da mazu zure neskatakunak. Guain neskakin dama, doan dela urte ezagutu nuen, baina bakarrik postira bete damazkigu ja, duela gutxi egin da. Eta, euki behar, nik uste, pazientzia asko euki behar deula, ez? Bera batez ere. Zuda, zurdo esan. Nire gure zuak berroi urte egingo dute datorren urtean. Joder. Qué paciencia, Me da Marina gainera. Argoitzek esan du, pazientzia behar da, pazientziarekin hartu behar da, eta horretzak egin du. Zari zinen jaten Ba, lau hilabete ez, bada pazientzia, Ibarra. Pentsatu da. Ez da inditzen jaten, gehaturen itzanen jaten. Kriston pila jateu, Sakea, aldauka. Kerarri jateo. Argoitz! Horain berak. Maitasuna ez da betiko? Batzutan ez, ez? Batzutan ez. Tamalez edo ez, ez dakit. Zer esan nahi dut amale? Penaz. Zoritxarrez bai. Zoritxarrez. Azpetan, karo. Beti, hola izatea. Leirek pentsatzen du baietz, maitasuna ja behin hasita bukaeraraino. Ni momentuz, bai, inoiz ez dakizu ze pastuko den, baina momentuz, pues, maite mindu bat oso gustora. Zure pasteltxoa kontentu izango da. Bai. Pasteltxo. Danire? Zer? Behin hasita segi edo ez. A ber, nik nire erroiak esan ditut, baina 25 urtekin, ni niretzean esan dudan bezala, niretzean nire gurasoek lehenengo egunean bezala daude maite minuta, eta niri hori, kristoen enbidia moten dozta, eta egun batean nahiago nuke pertsona berezi bat ezagutu eta horrelako erlazio politia esatea bizitza osorako. Zure gurasoek daukatena bezalako, ez da? Bai. Txurru! Nik uste hori ez dela, holako gauza ez diala bilau bihar. Nik uste etortzen diala. Bai. Bizitzako paritzen dizkizu. Bizitzako paritzen dizkizu. Ba, nik uste bai, eta azkenian neska bat, nire kasuan topatzen baldin badauzu da bizon artean hori konpenetrazio bat baldin badau da gustura baldin bagauz, ba, nik uste hori dela importantia. Azkenean, bilatzen baldin bazabiz, nik uste txartu urten aldara, baina nik uste... Ez, baina dinot, ja. Gustatuko litzaidakela horrelako erlazio bat izatea. Eta niri bai, baina aurrera. Bai, presipe.